Bueno, arratsaldeon. Guri tokatzen zaigu euskara eta generoa, hizkuntza eta generoa gurutzatzen direnean izeneko hitzaldia, eta egia esan gustatuko litzaiguke kokapen txiki bat egiten hastea, ze izan ere hizkuntza eta generoaren arteko gurutzaketa, edo hizkuntza eta generoa hitz egiten denean, ba askotan erreferentzia egiten zaizkie elementu edo egiten zaie elementu oso ezberdinai, ezta? Alde batetik errealitate soziolinguistikoaren eta generoaren arteko harremana hitz egin dezakegu, ezagutza, erabilera, motivazio bezalako esparruetan, ba, nola gurutzatzen dan generoa esparru hoiekin, euskara bizi berritzeko prozesuan emakumeek izan duten partaidetza, edo egin duten ekarpenaz hitz egin dezakegu, eta baita egindako lan horrek izan duen ikusgaitasunaz, edo izan duen jaso duen aitortzaz. Hitz egin dezakegu hizkeran eta komunikazioan darabilgun sexismoaz, euskalgintzak eta feminismoak mugimendu sozial gisa ba elkarrekiko eraiki dituzten zubiez, eraiki dituzten lankidetzez edo elkarrengandik ikasi dutenaz, eta hitz egin dezakegu baita besteak beste ba esparru ezagutza esparru gisa soziolinguistikan edo teoria feministan garatzen joan diren kontzeptuen eta praktiken esparruan ba gertatu diren maileguez edo gertatu diren transferentziaz, ezta? Baina, bueno, gaurko saioan kokatuta dagoen programazioek ere, ba, egiten dio izenburuan euskaltzaletasunaren eta feminismoaren arteko loturari egiten dio referentzia. Eta egia da saio ezberdinen bidez, ba, ertz desberdin horiei guztiei jarriko die arreta, eta beraz guk gaur hitz egin nahiko genuke hizkuntza eta generoaren arteko harremanari buruz, eta saiatuko gara pixka bat esparru horretara mugatzen. Guri dagokigunez, Elhuyarreko kide gisa, euskararen eta generoaren arteko gurutzaketaz hitz egiten hasi ginean, edo bueno, lehen aldiz, lehen da bizikoz, gai honi heldu genion Gasteizko udalak egin zigun eskaera bati esker, eta eskaera hori etorri zen 2014 urtean, eta zehazki eskatu zigutena izan zen hizkuntza normalkuntzaren plangintzan atal jakin batzuetan genero ikuspegia nola txertatu ote zitekeen ba aztertzea, ezta? Eta hizkuntza eta generoaren arteko gurutzak eta horri heltzeko, ba, era ezberdinetako galderetatik edo era honetako galderetatik abiatu beharra geneukala ikusten genuen, ez? Ba, euskara jakiteko edo hitz egiteko garaian, ba, generoa errelevantea dan edo ez? Emakumea ala gizon izan hizkuntzarekin eraikitzen dugun harremana desberdina den? Hizkuntzarekiko hurbilketa, hizkuntzari gure bizitzan egiten diogun tokia aldatzen ote den, ba, emakume ala gizon izan, ezta? Eta gurutzaketa horretaz arduratzeak eta galdera hoiei erantzuten hasteak, ba, bi dimentsio zituen gutxienez. Batetik, orain arte inork gai horri heldu ote zion eta nola heldu ote zion aztertzea, eta bestetik gaur egun dauzkagun edo 2014 geneuzkan, baina bueno, gaur egun gutxi gora bera dauzkagun datuekin, ba, zer nolako esplorazioak egin ote genitzaken ba, generoarekin gurutzaketa eginda, ezta? Hortik gurutzaketa horretaz beraz arduratzeak bi dimentsio hoiei heltzea eskatzen zuen. Bueno, bere aldetik ere arratsaldeon, eskerrik asko antolatzaileei gonbidatzeagatik. Nik ere hasteko pixkat nire kokapena eta egingo dut, ez? Ba, generoa eta hizkuntza nire kasuan nun gurutzatzen dien labur-labur azalduko dizuet. Eta, bueno, esan behar da, nire kasuan hizkuntza eta generoen arteko gurutzaketan lanean hasi nintzenen bi gai hauek uztartzen, nolabait etorri izan pixkat Jone Miren Hernandezek gizarte antropologiako irakasleak egin zian plantamentu batetik, ez? Berak hizkuntza eta genero gaien inguruan hausnarketa batzuk eginak zitun, azterketa batzuk eginak zitun, eta berak plantatzen zian batetik hizkuntza eta bere erabilerak gizartearen isla dira,
hori nolabait nahiko garbi daukagu, hizkuntza ez da zerbait autonomoa, ez da zerbait diskurso edo uste edo praktiketatik aparte dagoen zerbait, ez? Gizarte egiturek nolabait hizkuntzen bizitza bideratzen dute, hori alde batetik, eta gero planteatzen zian, eta bestetik gizartea generoaren arabera antolatua dago, ez? Hori ere, ba, bueno, nahiko garbi daukagun zerbait da, ez? Gizarteak indar handia, energia handia jartzen du bi, batez ere bi kategoria, bi genero kategoria artean gizarteko norbanako guztiak bereizten eta kategorizatzen, ez? Orduan, bueno, ba, planteamentua zen, bueno, bi gauza horiek garbi baldin baditugu, esperokoa da generoak hizkuntza praktiketan eragina izatea, ez? Da, bueno, nik hausnarketa planteamendu horretatik abiatu nintzen, Loreak esan duen bezala, bueno, nire ikerketa arloa eta lan arloa ere beti oso lotuta egondan erabe, gaztekin, aurrekin, orduan, bueno, ba, pixkat ideia horretatik abiatuta hor murgildu nintzen, ba, nola baita adina, hizkuntza eta generoa gurutzatzen diren toki hortan ikertzen hasi nintzen. Hasi nintzen baino, esango nuke hasi ginen, ze, bueno, gaur planteatuko ditudan gauza gehienak, hausnarketak, ikerketak, azalpenak, ondorioak, modu kolektiboan indako gauza dira, batez ere ikerketa hauetan Jone Miren Hernandezekin batera aritu naiz eta aritzen naiz ikertzen, eta gero AFIT antropologia feminista ikerketa taldean baitan ere aigea hau ikertzen, orduan, bueno, ba, bertako kiden laguntza izaten dugolako ikerketetan, eta bukatzeko kokapenarekin beti ere saiatuko naiz begirada antropologiko batetik hitz egiten. Momentu honetan ere ikerketa arloa eta nire begirada hortikan dago. Gizarte antropologia barnean zehazki hizkuntzaren antropologiak eta antropologia feministak eskaintzen dizkigun oinarri eta tresnetatik abiatuta, bai. Hori esan da, eta aizpeak esan duen bezala, irutzen zitzaigun importantea gaur gaurko hitzaldia abiatzea, hor agertzen da lehenengo dimentsiotik, ez? Orain arte gurutzak eta horri nola heldu zaion nolabait kokatuz. Eta, bueno, alde horretatik esan beharko genuke, bueno, gizarte zientziatan hizkuntza eta generoa, bueno, tarteka landu izan den gai bat izan da, batzuetan gehiago. Esan daiteke 20. mende hasieran behintzat hizkuntza, oi, antropologian, gizarte antropologian, ja, bueno, aztertzen zan zerbait zala. Beti ere zan, ba, mendebaldeko antropologok gizonezkoak gehienetan juten zian beste kulturak aztertzea, mendebaldekoak ez ziren kulturak aztertzea, eta hor zenbait ikerketetan bai agertzen dira jasoketak edo nun emakumeek eta gizonezkoek ba hizkeran ezberdintasunak agertzen zituzten, bai. Gaur egun dugunaz ezagutzarekin segurazki garai hortako interpretazioak eta jasoketak, bueno, oso zalantzazkoak dira, baina bueno, nolabait badago tradizio bat, ba, generoa eta hizkuntza jasotzeko eta azaltzeko. 60. hamarkadan, 20. mendeko 60. hamarkadan hor nolabait soziolinguistika arloaren, bueno, garapena ematen da, askotan aipatzen da hor William Labov linguista New Yorken intzun inglesaren inguruko ikerketa soziala, eta aztertuzun, ba, inglesak zitun aldaera ezberdinak edo hizkera ezberdinak New Yorken, eta tartean aztertu zituen aldagaien artean generoarena ere
ba, ikusi zuen garrantzia zuela hizkerak ezberdintzeko garaian. Horrek eman zuen, edo bueno, horrek eta beste gauza batzuk, eta batez ere garai hortan ere feminismoan ematen aizian hausnarketak eta teorizazioak bideratu zuten 70. hamarkadan bueno, hizkuntza feminismo, hizkuntza eta generoa aztertzen hasteko gizarte zientzia batzutan, soziologian, soziolinguistikan, hizkuntza antropologian, eta horre referentzi bezala aipatzen da normalean Robin Lakoff zea linguistaren lana, hor daukazue liburu hori 1973an argitaratu zen liburua, bai. Hori hartzen da nolabait hasierako referentzi bezala, Lakoffek intzuen saiakera hortan, bueno, planteatzen zuen edo bere hipotesi nagusia zen emakumezkoek eta gizonezkoek hitz egiteko erak ezberdinak dituztela. Bueno, berak gainera planteamendu hau genero sisteman baitan egiten zuen edo kokatzen zuen, eta gainera gaur egun nahiko ohikoa bada ere, garai hortan igual etzan nahi ohikoa, berak ezberdinkeri edo desberdinkeri hauek ere klasea eta boteren arteko harremanan baitan aztertu zitun eta hor kokatu zitun, bai. Lakoffek liburu hortan azaltzen zituen gauza asko gaur egun agian jakinak dira edo ez, zakit, baina bueno, baina garai hortan eztabaida bizia sortu zuen bere liburu horrek, bere planteamendu horiek eztabaida sortu zituzten, baina eztabaidarekin eta kritikekin batera liburu honek ere sortu zuena zen lanildo berri bat irekitzea, ikerketa eta osnarketa lanildo berri bat, eta nolabait esan daiteke, bueno, ikerketa hizkuntza ikerketa feminista abiatu zela 70. hamarkadan, ez? Bueno, hor ikuspegi ezberdinak egon dira azterketa guzti horietan, bueno, estatusan irabaztarekin lotuta, desberdinkeriak azaltzeko garaian, edo ezberdintasunak hitz egiteko moduetan, edo izkeretan, taula, konservadurismo orako joerak ere planteatu izan dira, planteatu izan diaten elkartasunarekin lotutako ikuspegiak. Ez daukagu denbora orain gauza horiek aztertzeko, baina bueno, badaude zea lan ezberdinak azalpena emateko fenomeno edo gurutzak eta honi, baina oro har hola ondorio bezala zea hildo honetan landu diren eta lantzen diren lanen inguruan esan dezakegu bueno, zaila dela gizarte eta kultura errealitate ezberdinentzako gurutzaketa honen azalpen bakarra ematea. Bai, zaila da esatea, bueno, ba, hemen gertatzen dian fenomeno hoiei azalpen bakarra ematea. Normalen ikerketa hauek erakusten digutena da tokian tokiko azterketaren beharra egin behar dela, tokian tokiko azterketa ondo azaltzeko gertatzen dana. Eta gero ere nahiko garbi adierazten digute lan ikerketa eta azterketa lan guzti hauek genero eta hizkuntza beti aldagai, beste aldagai batzuekin gurutzatu behar diala, benetan nahi badugu bueno, azalpenak argiak edo zera topatu nahi baditugu behintzat, bai. Bueno, hori da, hola, oso labur eta oso azkar, zer izango litzateke hizkuntza eta generoa aztertzeko egondan ibilbidea, esan genezaken mundu mailan edo mendebaldean behintzat, eta bigarren galdera litzateke, eta gurean zer, ez, eta Euskal Herrian gurutzak eta hori ikerketa arloan, azterketa arloan zer, ez, bueno, esan beharko genuke oso gutxi direla horren inguruan egon diran azterketa lanak. Esan genezaken Robin Lakoffek liburu hori atera zuenean hemen soziolinguistikaren sorrera
gauzatzen ari zala. Hemen ari ziren egiten lehen euskal soziolinguistikaren lehen lanak, ez? Egia da geroztik Euskal Herrian genero ikerketak eta ikasketa ikerkuntza feministak ibilbide oso interesgarria egin duela, baina egia da ere eremu horretan hizkuntzak edo euskerak hartu duen tokia ez dela oso nabarmena izan. Eta alderantziz, euskal soziolinguistikan eta hizkuntzan ikerketan egin duen ibilbidea oso interesgarria izan dela, baina generoa ez dela apenas ukitu, bai. Denaren mugarri batzuk egon dira, nolabait bi bideo hauek uztartu dienak. Alde batetik, bueno, aipatzen da, ba, bueno, nola Sánchez Carrionek Nafarroko iparraldeko landa eremuan hor egin zuen ikerketa etnografikoan aipatzen du generoaren gaia, aipatzen du nola bera jasotzen ari dan datuetan eta emakumeek joera agertzen dutela euskera usteko edo joera nolabait agertzen dute, azalpen bat ere ematen dute garai hortan teoria soziolinguistikoetan estatusarekin talotzen zutenak. Gero egia da, 80. hamarkadan antropologia feministan, ba, Teresa del Valle koordinatutako lanetan, Mujer Baska edo Korrikaren inguruan lanetan, zeharka hizkuntzarena ere landu zuten eta landu zuten genero sisteman baitan. Gero, 84. urtean Kike Amonarrizek euskararen erabileraren feminizazioa hitz egiten du, lehen aldiz hitz egiten dela hortaz. Baina, bueno, urteak pasa dira eta ia san, gero ja, 2004, bueno, aipamen hortan agertzen dan hori, ba, Jone Miren Hernandezek ere gaiari buruz idazten du, eta, bueno, aipatzen du nola, ez daukagu oraindikan aztertzeko datu eta ikerketa nahikorik, eta ja, pasako ginateke, ba, hori, ba, duela gutxi arte, ba, 2011, 2012, ba, bueno, ba, azten dira plantamentu batzuk iten, eta dibez, Mariluz Estebanek 2012an ala zion, euskal kulturaz ari garenean ez ditugu aintzat hartzen, ez mugimenduaren, ez da teoria feministaren nundik norakoak. Eta alderantziz, feminismoan murgilduri gaudenean ez diogu erreparatzen euskal gintzan ausnartzen edo teorizatzen denari. Bueno, egia da, Mariluz Estebanek hitz hauek esan zituenetik gauza desiente egin diala, bi gai hauek gurutzatzen, baina nik esango nuke oraindikan ikerketa arloan gutxienez euskera eta genero gogo eta gai izan duten ikerketa lanak oso gutxi direla, eta beraz nahiko arlo mugatua dela nolabait garapen teoriko eta garapen empirikoari dagokionez. Bueno, ba, pixka bat hasieran aipatu ditugun ertz horietatik guztietatik eta pixka bat Jaimek orain arte azaldu duenari segida emanez, esango genuke kasik, ba, gurean azken urteetan indarra izan duena batez ere edo ekarpen handiena etorri dela batez ere euskalgintza eta feminismoaren arteko, ba, hurbilketa eta gurutzaketa horretatik, eta egia esan genealogia azkar-azkar bat eginez, ba, hiru mugarri aipatu nahi genituen, ez da, alde batetik 2010an Durangon topaguneak egindako jardunaldietan Imanol Minerrek proposatu zuen gogoeta bat, hor jasota daukazuena, ez da. Euskara elkartean jarduerarako eredu izan daitezke mugimendu feminista eta lesbiana, gay, bisexual eta transexualen mugimendua. Esate baterako, mugimendu feministari esker ikasi dugu jabetzea, empowerment kontzeptua eta erabat baliagarria zaigu hizkuntzaren eremuan, eta horrek ze bide egin duen gaur arte, ez da. Bestetik, eta pixka bat Jaimek aurretik zionaren arekin lotuz, 2011-eko abenduan Eskoriatzan soziolinguisteka klusterrak antolatu zuen jardunaldi bat eralan proiektuari buruz,
eta Mari Luz Estebanek eman zuen jabekuntzaz feminismotik hausnartzen izeneko hitzaldia, ezta, eta horrek ondoren ekarri zuen 2012ko udaltopeko saioa. Eta hirugarrenik, ba bueno, euskalgintza eta feminismoa lotzen dituen proposamena, ba bere ibilbidea egin duena batez ere ba Lore Agirre eta Idurre Eskizabelen eskutik, eta ba aurreko saioan izan zenuten ba proposamenaren, bueno, proposamenak egiten dituen gogoetak edo entzuteko aukera, ezta. Baina gaur landuko dugun esparrura etorrita, hizkuntza eta generoa gurutzatzen diren eremura etorrita, ba gizarte mugimenduan esparruan eta bueno, zehazki euskalgintzaren eta feminismoaren esparruetan egin diren gogoetekiko paralelo, ba garatzen joan den beste bide bat ere aipatu nahi dugu, administrazio publikoaren esparruan egin dena, eta guk bereziki, nik bereziki lotzen dut, adibidez, ba Gasteizko udaletik lehen aipatu dudan lehendabizikoz jasotzen dugun eskaera horrekin niretzat ba oso lotuta dagoena eta aipatu nahiko genukena, ezta. Bueno, eta hori da administrazioaren esparruan emakume eta gizonen berdintasunaren aldeko lana erakundetzen joan dela azken urteetan, eta horren adierazgarri dira esango genuke bi kontu, ezta. Alde batetik EAEko berdintasunerako legea 2005-ekoa dana, eta bestetik, eta aurrekoarekin erabat lotuta dagoena da, ba legegintzaldi bakoitzari dagokion emakumeen eta gizonen berdintasunerako EAEko plana, ezta. Legeak berak agintzen du eta legeak berak proposatuta edo aginduta legegintzaldi bakoitzak bere berdintasunerako plana dauka, ezta. Orduan EAEko berdintasunerako legeak gauza asko jasotzen ditu edo bai, legeak berak gauza asko lotzen ditu, baino bi aipatu nahiko nituzke garrantzitsuak direnak eta bueno, ba erabat lotuta daudenak lantzen ari garen gaiarekin, ezta. Batetik legeak berak 15. artikuluan xedatzen duena da Eusko Jaurlaritzak plan bat onartu behar duela legealdi bakoitzaren hasieran, bai, eta zehazki jasotzen du plan horrek modu koordinatu eta globalean jaso behar ditu euskal agintari publikoek emakumeen eta gizonen berdintasunaren alorrean gauzatuko duten jarduerarako orientagarri izango diren eskuartze ildo orokorrak eta irizpideak. Ondorioz, esaten du Eusko Jaurlaritzako sail, erakunde autonomo eta erakunde publiko guztiak inplikatu behar ditu plana gauzatzeko prozesuan. Bai? Guztiak inplikatu behar dira, nolabait, gizonen, emakumen eta gizonen berdintasunerako estrategia horretan, eta guztiek hartu behar dituzte konpromisoak lege aldirako, ezta. Eta bestetik legeak zera egintzen du. Euskal botere publikoek euren politika eta ekintza guztietan genero ikuspegia txertatuko dutela, eta legearen arabera genero ikuspegia txertatzeak esan nahi du emakume eta gizonen egoera, baldintza eta beharrez berdinak modu sistematiko batean kontuan izatea, eta ezberdintasunarekin bukatzeko ekintza eta helburuak ezartzea politika publiko guztietan, maila guztietan, planifikazio, kudeaketa eta ebaluazio fase ezberdinetan. Alegia, politika publikoei dagokionez, eskakizunak hiru izango lirateke, ezta? Batetik, emakume eta gizonen egoera, baldintza eta behar ezberdinak modu sistematiko batean kontuan izatea hitz egiten duenean esan nahi duena da sexuaren aldagaia modu sistematikoan kontutan hartuko dela, azterketa berezituak egingo direla, aldeak, arrakalak, desberdintasunak sexu genero sistemarekin lotuko direla, bai? Bestetik, esaten du ezberdintasunarekin bukatzeko ekintza eta helburu bereziak ezartzea politika guztietan eta maila guztietan, eta honek bi eratako galderak planteatzen dizkigu, ez? Alde batetik genero analisiak zer ezberdintasun jartzen dituen agerian nire esparruan, bai, nire norbera ari dan politika publikoen esparruan ari dan tokitik, eta ze ezagutza espezifiko eskaintzen dit genero analisiak nire politikak ba hobetzeko baliagarri izan daitekena, ezta? Eta bestetik, beste galdera bat ere planteatzen digu, eta da zer egin dezaket nire alorretik nolabait emakume eta gizonen berdintasunaren alde egiteko edo berdintasuna sustatzeko, ezta? Eta azken agindua litzateke nolabait genero ikuspegi hori ba planifikazio, kudeaketa eta ebaluazio fase ezberdinetan txertatzea. Eta honek guztiak politika publiko guztiei eragiten dien neurrian, ba hizkuntzaren esparruari ere eragiten dio,
Eta horrekin erabat lotuta dago, balen aipatzen nuen, edo hasieran aipatzen nuen, 2004ko Gasteizko udalaren eskutik jaso genuen eskaera hori, ez da. Eta esango nuke, ba, bueno, ondoren ere, ba, egon diren mugimendu batzuk, eta bueno, ba, leku batzuetan, eta espazio batzuetan, egin diren gogoetak, ba, oso lotuta daudela, nolabait berdintasunak eukiduen, edo berdintasunarako estrategiak eukiduen erakundetze horrekin, ez da. Beraz, onaino iristeko egin dugun ibilbidean, nolabait paraleloan eta elkarrelikatuz, ba hiru esparru joan dira, ez da, alde batetik euskalgintzaren eta feminismoaren esparruan egin den bidearena, bestetik administrazioaren berdintasunaren aldeko estrategiak non jarri gaituen politika publikoak egiteko garaian, eta azkenik, ba nolabait Jaimek referentzia egin dio, bueno, ba ikerketaren eremuak ere ba bere ekarpena egin dio, segurazki aurreko biek ere sustatuta eta bultzatuta, ez? Lehendik bazetozen ikerketa batzuk, baina segurazki aurreko bi elementu horiek ere egin duten nolabait ikerketaren esparrua ba zabaltzea. Eta Gasteizko 2014ko udalaren eskaerak lehen aipatu dugu bi atakaren aurrean jarri gintuela, eta nolabait bigarren ataka izango litzatekena da has gaitezen, ba, beraz, nolabait gurutzaketa hori egiten, eta ikus dezagun, ba, hizkuntzarekin lotutako esparru ezberdinetan zer nolako datuak dauzkagun, generoa errelevantea ote dan ala ez, argitzen lagunduko digutenak. Hori da, bueno, eta beraz, lehenengo nundi gatozen edo hori kokatuta gero, ez, bi esparru hauen uztarketan nundi gatozen kokatuta gero, orain, bueno, aizpeak aipatzen duen bigarren atal horri zelduko diogu, ze datuak dauzkagun, edo bueno, ze datua dauzkagun baino guk aukeratu ditugu edo landu ditugun zenbait esparruetan jaso dian datuak. Eta azteko 2016an soziolinguistika klusterrak egindako kale neurketaren datuak ekarri ditugu, hoiek datu batzuk ekarri ditugu. Hau, bueno, berriak publikatutako infografia bada, eta berriak datu hauek argitaratu zitunen erreportai bat ere egin zuen gaiaren inguruan, eta holako izenburua jarri zion, euskera emakumeen hizkuntza, hori izan zen berriak jarri zuen izenburua. Jone Miren Hernandezek eta biok egin genuen pixkat azterketa datu guzti, bueno, datu hauek guztien inguruan ingenuen azterketa, bueno, pixkat azalpen bat posible batzuk bildu nahi izan genituen, eta gero, bueno, hori bat aldizkarian artikuluan argitaratu genituen, esaten dut nahi bazuela saiago eta irakurtzeko eta hola. Gure helburua etzan azalpen borobil eta definitibo bat ematea, zan, bueno, ba, puzlaren piezak mai gainean jartzea, ala alegindu ginen, eta nolabait titular nagusia litzateke, bueno, adintarte guztietan, adinekoak ezik, baina beste adintarte guztietan eta lurralde guztietan, kalean emakumeek gehiago egiten dute euskeraz gizonezkoek baino. Hori litzateke titularra, baina gehituko nioke nabardura bat, eta da hala da, osea datuek azaltzen dute emakumeek gehiago egiten dutela gizonek baino, baina tarteak ez dira oso handiak ere. Hori ere beste datu, ne uste, azpimarratu beharreko datua da. 2001-etik aztertzen dira kale neurketaren datuak nolabait genero ikuspegikin, eta joera orain gertatu den joera hau izan da, bueno, urte guzti hauetan nolabait areagotuz joan dan
joera, ez? Lurralde guztietan ez da izan erritmo berean, 2006-tik errepikatzen dan datua da Gipuzkoa, Araban eta Bizkaian, ez Ipar Euskal Herrian eta Nafarroko datuetan, baina 2016-en bai emandala lurralde guztietan datu hori. Bi gauza datuei hauei buruz, gero igual bai da gai bat, gero zaku bukatzen dugunen gure hitzaldiarekin zuek komentatu ditzakezuen gauzak, edo bueno, nik uste interese izan dezakeen gauza bada, baina bueno, guk bi gauzak ikusi ditugu. Tarteak, eta hor ikusten da zea, handiagok edo argiagok direla aurre eta gazten artean, hau da, adin tarte horietan neskek eta mutile dituzten erabileran arteko datuak zean abarmenagoa dira, eta hau duela 10 urtetik Amonarrizek ere aipatu zuen gauza bazan, emakumeen aldeko aldeak nabarmena dira aurren artean eta batez ere gazten artean. Hori badirudi dala datu bat, bueno, joera bat ematen ari dala momentu hontan. Eta gero bigarren datua litzateke aurre eta gazten multzoan tartean ditzen dela adin berekoen arteko elkarrizketetan. Hori da hor eskubian dezuen ezkerrean dezuen zean grafikan ikusten dana, bai? Adin berekoen zer soziolinguistea klusterrak egiten du ikerketa hontan neurtzen du elkarrizketak zeinen artekoa dira, bai? Eta horre ikusten da adin berekoen artean diferentziak edo tarteak handitzen diala, batez ere aurre eta gazten adin tarteetan, bai? Zagin, nire ustez, igual ez da justo gaurko gai zentrala, baina nire ustez pentsatzeko datua eta interesekoa duen datua da, ze hitz egiten digu, lehen aipatzen duen gizarten eratzen ditugun diskurso marko hoien inguruan, nire ustez, ez? Nolabait, oso zabalduan dagon marko bada euskera aurrekin eta gaztekin euskera egin behar dela, eta normalean hori esaten dugu aipatzen dugu, bai, eske gurasoak, helduek aurrekin hitz egiten dute, baina gero beraien artean ez dute egiten. Eta datuek adierazten, datuak adierazten ari dira, hori, hala dela, baina aurren harreman horizontaletan, bai, gauza bera edo joera bera gertatzen ari dela. Nolabait, diskurso marko bat sortu dugu, nun euskeraz harreman vertikaletan, hola, esan badezakegu, no, Paula Casaresen sozializazioen inguruan planteatzen duen paradigma hortan, harreman vertikaletan euskeraz egin behar da, baina harreman horizontaletan, bueno, nolabait gaztelaniaz hitz egiteko edo nolabait joera dago, bai? Eta hor niretzat adierazgarria da, hor mutien datua, nola, 17,7-tik, 11,7-ra jaisten da, hor bai, esan dezakegu tartea handi xamarra dela, ez? Eta horrek ni ustet, bueno, ze pentsa batzuk ekartzen ditu. Landuen itun ere datuak herrika, osea herriei batzuk hartuta, datu nahikoa zeuden herrika, eta joera antzekoa da. Ia herri guztietan ere, bintzat guk batez ere landuen itun aurre eta gazten datuak, eta joera ia antzekoa da. Ia herri guztietan aurre eta gazten artean ere neskek joera gehiago azaltzen zuten euskera hitz egiteko mutile baino, oso salbuespen gutxi zeuden. Eta bueno, beraz, laburbilduz esan dezakegu, datu hauek joera bat erakusten dutela, Kika Amonarrizek garai batean ja aurreratu zuena, eta beste ikerketa batzuk egin dianak beste esparru batzuetan ere berresten duten joera badala. Adibidez, arrue
proiektuaren ikerketa rueda eskola eremuan hezkuntza sailak egiten du ikerketa datu, bueno, eskola guztiak guztien datuak jasotzen ditu LH-en laugarren mailan eta DBH-en bigarren mailan, beraz, osea datu zea muestra oso handia dauka eta hor ere joera bera ematen da beti neskek euskeraz hitz egiteko joera handiago azaltzen dute, baina beti ere ñabardura horrekin, tarteak ez dira ere izugarria handiak, bai. Eta gero berandugu aipatuko dut, baina antropologian ikuspegitik ikerketa kualitatiboetan jasotzen ari gean datuak ere nolabait bai diskursoetan eta bai praktiketan joera hori berresten dute. Baina bueno, horri buruz gero hitz egingo dugu, orain ezpeak euskara ikasteko eta hobetzeko prozesuetan ditugun datuen inguruan ere zera erreferentzia batzuk emango dizkigu. Hori da, pixka bat emakumen presentzia euskara ikasteko eta hobetzeko prozesuetan aztertzen baldin badugu, egia esan, ikaragarria da ikasketa prozesuetan, eta bueno, pentsatzen dut hemen euskaltegietako irakasle batzuk eta egongo zeate, eta segura eskizuek begiz jotako errealitate bat izango da, baino datuetara etortzen baldin bagara, 2017 eta 2018 ikasturteko matrikulazio datuei erreparatzen baldin badiegu adibidez, guztira 33.000 matrikula baino gehiago izan ziren, 34.000 matrikula, eta emakumezkoenak izan ziren 22.000 baino gehiago, alegia matrikulatutakoen 166a ia emakumezkoak ziren, eta gizonezkoen artean berriz 134a, bai? Beraz, 66-34 proportzioan geunden. Baina, ez da ikasturte bati dagokion datua. Hau da azken urteetan errepikatzen den errealitate bat, eta urtero matrikulazio datuei erreparatzen baldin badiegu, gabiltza 160-170-aren artean emakumezkoen partaidetzari dagokionez, bai, adibidez 2014-2015 ikasturtean are handiagoa izan zen, bai, azkeneko ikasturtean baino handiagoa 167koa izan zen, ez? Atentzio ematen digu, iruditzen zaigu badala nabarmentzekoa euskaltegietan matrikulatutako emakumeen ehuneko horrek ematen digu atentzioa, baina atentzio ematen digu baita inkesta soziolinguistikora goazenean eta ezagutza neurtzen danean, ezagutza inkesta soziolinguistikoak ezagutza aitortua jasotzen du, atentzio ematen digu, gutxienez 3 hamarkadetan zehar horrelako emakumeen eta gizonen halako partaidetza datu desberdinak ikusita, gero ze isla txikia daukan horrek ezagutza soziolinguistikoa, ezagutza euskararen ezagutzaren eremuan, ez da, eta iruditzen zaigu aztertzeko moduko, bueno, errealitatea izan daitekeela, baina edozein kasutan hemen nabarmendu nahi genuena zan, bai, euskara ikasteko prozesuetan emakumeen partaidetza hortxe, ez? 10-7 urtero 10-7 herritar emakumezkoak direla euskaltegietan. Fenomeno honen atzean, hau da, euskaltegietan emakumeek matrikulazio datuetan emakumeek daukaten partaidetzaren inguruan egia esan bada galdetzeko moduko galdera, ez da, zergatik hainbeste emakume euskaltegietan eta zeintzuk dira beraien motivazioak euskalduntzeko prozesuetan horrela murgilduta egoteko urteetan, ez da. Eta bueno, guk hiru arrazoi behintzat identifikatzen ditugu genero analisi bat eginez, ez da? Alde batetik ikusten duguna da seme alaben zaintza antolatuta dagoen moduan eta oro har zaintzaren feminizazioak badaukala karga bat eta eragin zuzena euskara ikasteko interes edo motivazio horretan. Batetik enpleguaren esparruan, lan mundu antolatuta dagoen moduak eta daukagun segregazioak bereziki horizontalak eta baita ere partzialki ere zaintzarekin lotuta dagoenak, hor laneko eskakizun horrek esparruietan dagoen laneko hizkuntza eskakizunak nolabait badaukala funtzio garrantzitsu bat. Eta gero, iruditzen zaigu, naiz eta
nolabait izan daiteken faktore txikiagoa edo pisu txikiagoa duen aspektua, ba nolabait ikasteko grina, oro har bat trebakuntzarekin, norbere burua, norbere gaitasunak garatzearekin eta kulturarekin lotutako jardueretan, batez ere jarduera antolatuetan, ba emakumeek daukaten partaidetza handiagoa. Ez hori gertatzen da oso testu inguru ezberdinetan eta horrekin lotuta baita ba hizkuntzarekin lotutako kompetentziari dagokionez ere, ba neskamutilen artean identifikatzen diren aldeak batez ere hezkuntzaren esparruan, ezta? Beraz, lehenengo alderdi bezala edo lehenengo arrazoi gisa, ba pixka bat emakumeek euskaltegietan eta matrikulazio datuetan erakusten dituzten datu hoiek arrazoitzeko edo bueno, aipatu dugu zaintzaren feminizazioarekin lotuta dagoela eta hor badaude oso galdera oinarrizkoak, ez? Ba nork zaintzen dituen seme-alabak, nola banatzen diren zaintzarako estentzia eta baimenak, zer nolako arrakalak dauden seme-alabekin emakumeek eta gizonek ematen duten denbora librean, eta horren adierazgarri oso garbia da adibidez, ba bi guraso, bai, umeek bi guraso dauzkatenean eta bikotea mistoa denean zer gertatzen dan, ezta? Noren hizkuntzarekiko diren gaztetxo hoiek elebidun, bai? Amaren hizkuntzarekiko izaten dira elebidunak eta bestetik gurasoa mistoa danean eta euskalduna aita denean zer gertatzen dan, ezta? Eta justu transmisio horren galera 16 puntukoa da, ama euskalduna izan edo aita euskalduna izan 16 puntuko galera dago transmisioan, bai? Beraz, ba zaintzan batzuk eta bestek ematen duten denbora kontutan hartuta badirudi emaitza logikoa dela, baino garbi dagoena da nolabait zaintzaren antolaketa horrek badaukala eragin zuzen bat edo inpaktu zuzen bat hizkuntzaren esparruan, ez da? Eta beste alde batetik gurasoei buruz ari gara edo gurasoak aipatu ditugu, baina gurasoak alde batera utzita ere nik uste dut pertinentea dela galdetzea, ba sare informaletan nortzuk diren adin txikikoak zaintzen dituztenak, bai, aitonamonei buruz hitz egiten dugunean, izeba osabei buruz hitz egiten dugunean, zeintzuk diren zaintza lan hoietan inplikatzen direnak, eta bestetik sare formaletan ere nork transmititzen dien hizkuntza umei eskolaren eremuan, bai, kontutan hartuta aurre hezkuntzan 180-etik gora emakumezkoak direla, irakasle dabiltzanak edo lanean dabiltzanak eta derrigorrezko etapetan ere 170 inguru direla emakumezkoak, ezta? Beraz, gizarte antolaketa dela eta ba, aurren sozializazio eragile nagusiei begiratzen baldin badiogu familiari, begiratzen baldin badiogu eskolari, begiratzen baldin badiogu baita aisialdi arautuari, ba ikus dezakegu ba transmisioa erabat, ezakit erabat esatea zuzena da, baina transmisioaren zati handi bat emakumeen gain utzita dagoela. Bai, eta, bueno, zaintzarekin lotuta zaintzaren feminizazioa zitzein du aizpeak, eta, bueno, irutzen zitzaigun ere, interesgarria aipatzea zaintzaren feminizazioaz hitz egiteaz gain badagola nolabait edo bueno hipotesi bezala, baina bueno hipotesi baino gehiago nik uste dut euskararen zaintzaren feminizazioaz ere hitz egin daitekeela, ez? Esan nahi dut osoituak gaude esatea ba euskara zaindu inbar dugu, euskara babestu inbar dugu, euskara altxor bada, galduko da, na, ez badugu zaintzen, ez badugu babesten. Eta horre euskararen zaintza, euskara beraren zaintzaren feminizazioaz ere itzein daiteke, batez ere euskal abertzaletasun tradizionalean horretarako joera ere edo nolabait bai, diskurso ere egonda, ez? Nazionalismoa, euskal nazionalismoa sortu zenetik, nolabait emakumei emandako misioetako bat hori ere izan da, ez? Transmisioa bermatzearena. Hor badago Miren Jonak historialariak egindako historia emakume nazionalistaen historian inguruko oso lan interesgarrian, hor berak aipatzen duen lan 1908an Ramon Bikuñak EAJ-ko kide batek bueno, nolai planteatzen du jangoikoa eta alagizarra
hori emakumei nola egokitzen zaien, nola egokitzen zaio, zahan goikoaren aneko garbi zuten, baina lagizarrarena, ba, bueno, lagizarra nolabait arlo publikoa zen, zen legea, instituzionalagoa zen hori ez. Eta badago testu bat Miren Jona jasotzen duena, eta ala dio, no se os va a pedir que subáis encima de una mesa y que, ya san, endilgeis diskursos mitineskos, ez dakiten dilgeiz hitzatzer esan edun, baina, bueno, mitinak ez emateko zaila askatuko nolabait, niz exige de vosotras que vayáis estaka en mano a velar por la pureza del sufragio en caso de elecciones. No. Por el concepto lagizarra, pero el concepto lagizarra entraña varios extremos en alguno de los cuales podéis laborar. Me refiero al idioma. Oso garbi nolabait adierazten du, bueno, lagizarra funtzioa emakumena litzateke euskararen babesa, zaintza, transmisioa aizpeak aipatzen zuen hori. Orduan, bueno, tradizio horretatik gatoz eta nolabait ez nuke esango gaur egun gaztek hori bereien diskursoetan edo bereien usteetan hori hola barneratuta dute, baina bai gu jaso ditugun zea bizipenetan eta jaso ditugun beraiekin egindako elkarrizketetan ere bai dago joera bat nesken artean hori ba hizkuntza ere nolabait beraien zaintza lan hoien barruan sartzeko joera edo behintzat bueno, horretarako bueno, beharra edo ez. Eta bueno, inkesta soziolinguistikoak horren inguruan ere pista batzuk uzten dizkigu eta 2016ko inkesta soziolinguistikoak adibidez galdetzen denean euskararen erabilerari sustatzari buruzko zein dan zure jarrera gazten artean mutiletan nesken artean badago tartea. Neskak gehiago adierazten dute horrekin ados daudela mutile bai ia 8 puntu baino gehiago diferentzia dago. Eta gero beste bi datu ematearren, gero igual eztabaidarako balio dezaketena, euskararen inguruan antolatzen diren bestelako ekimenetan, euskara sustapeneren aldeko ekimenetan ere datuak neko nabarmena dira, adibidez mintza lagun bezalako programetan iaz Eibarren euskararen transmisioan inguruan Edorta Perez Reik eman zuen hitzaldian aipatzen zuen hori Euskal Herri mailako datua neko adierazgarria dela. Uneko 73a da emakumezkoa olako programan parte hartzen dutenak edo hori ja zabaldu da desiente, baina euskeraldian euskeraldiak eman digun datu ere oso nabarmena da. Euskeraldian 3 lagunetatik parte hartu duten, aktiboki parte hartu duten 3 lagunetatik 2 emakumezkoa zian, 162. Eta hor nabarmendu konuk ere gazten datuetan ere datua oraindik areago dijoala eta 16 urterekin adibidez emakumeen parte hartzea gizonaren bikoitza izan zen euskeraldian. 3.300 neskek 16 urteko 3.300 neskek parte hartze zuten, 1.600 mutilek parte hartze zuten. Bueno, nik uste lehen esaten genuen bezala dia puzzle baten pieza eginak eta nik uste bueno, osotasunean bueno, joera bat bintzat adierazten digutela. Pixka bat ari ginen aipatzen euskaltegietako matrikulazio datuak eta emakumeek matrikuletan daukaten partaidetza altu hori nola uler daitekeen, ez? Edo zeintzuk izan daitezken datu horien atzean dauden arrazoiak aipatzen genuen bat zaintza zala, bai? Eta beste arrazoi garrantzitsu bat edo beste esparru garrantzitsu bat da, bueno, ba, lanaren sexuaren araberako antolaketak nola eragiten duen, ba, nola baita emakumeek, bueno, ba, hizkuntza ikasteko, euskara ikasteko ba, prozesuetan murgildu daitezen, ez da? Eta ben, pixka, lanaren
esparrura edo enpleguaren esparrura etorrita iruditzen zaizkigu oso galdera garrantzitsuak alde batetik zein sektoretan dauden emakumeak, bai? Lan merkatuaren segregazioa hor dago eta bueno, jakina da sektore batzuk edo esparru batzuk oso feminizatuta edo bereziki feminizatuta daudela eta hor dago zaintzaren esparrua edo irakaskuntzaren abezalakoa, baino beste esparru batzuk ere eta beste esparru batzuk ere noski ba maskulinizatuta daude eta emakumeak nolabait zerbitzuen esparruan pilatzen gara edo pilatzen dira, ezta? Baino ez da bakarrik zein sektoretan kokatuta gauden, baizik eta baita sektore horietan ere zer nolako lanpostuetan kokatuta gauden, ez? Eta hor, bueno, ba bereziki jendaurreko lanpostuak, bezeroarekiko edo erabiltzailearekiko harremana eskatzen dutenak, bueno, ba hor emakumeak daude batez ere baita sektore maskulinizatuetan lan egiten dugunean ere, bai, alegia eraikuntza bezalako esparruetan lan egiten dugunean, ba emakumezkoak era horretako lanpostuetan egoten dira eta noski horrelako esparru eta lanbideetan ba hizkuntza eskakizunekin ba lotuago daude zera hoiek, ezta? Esparru eta lanbide hoiek eta beraz hizkuntzaren edo hizkuntza eskakizunaren presio nolabait ba handiagoa izan daiteke. Beste elementu garrantzitsu bat da sare publikoan zer nolako presentzia edo partaidetza daukagun emakumeak, ezta? Gero eta pisua handiagoa daukagu sektore publikoan zeinetan, bueno, jakina danez, ba hizkuntza eskakizuna finkatuagoa dagoen arlo pribatuan baino, bai. Eta bueno, horrek alde diezaiokegu gure buruari baita, ba sektore publikoan zergatik, ez? Gauden gero eta emakume gehiago, bueno, ba hor dago hizkuntza, hor dago hezkuntza edo heziketa maila, hor dago hautaketa prozesu objektiboagoak edo arautuagoak egotea, hor dago bizitza pribatua eta lanaren arteko ba bateragarritasun handiago eta bar, bai. Baina bueno, edozein kasutan administrazioari begiratzen baldin badiogu ere, ba galde diezaiokegu gure buruari administrazioaren barruan zer dan euskaldundu dana, ez? Ez da berdin euskaldundu hezkuntza edo ez da berdin euskaldundu ba segurtasun saila, ezta? Eta hor, bueno, ba nik uste dut nahiko paradigmatikoa dela baita ere hezkuntzaren esparruan gertatzen dana, ez? Hezkuntza oso euskaldunduta dago, baina zer dago euskaldunduta? Batez ere, ba, zera, maila, eziketa mailan bera egiten dugunean, bai, oso euskaldunduta dago, baina gora egin ahala zer gertatzen zaigu. Ba, gizonezko gehiago daude, eta ez dago hain euskaldunduta. Hau da, unibertsitatera baldin bagoaz, ba, 140, ez, dira gizonezkoak. Bueno, baina hor badago, nola bait lotura bat, ba, zenbat eta gizonezkoen presentzia handiagoa, ba, euskalduntze txikiagoa edo alderantziz nahi baldin bada, zenbat eta emakume gehiago, ba euskalduntzea handiagoa eta beraz badago nolabaiteko ba eskutik nolabait lan munduan eskutik badoa zela, ez? Emakumeak eta euskera, ezta? Eta hor badituzue datu batzuk, lehen aipatu ditut Euskaltegietako matrikulatuak eta aipatu dugu 166 zirela 2017-2018 ikasturtean matrikulatutakoen artean 166 emakumeak zirela. Horrek ikus ditzakezue kolektiboka, bai? Kolektiboka hor agertzen dira herritar arruntak, hor agertzen dira administraziokoak, estatuko administraziokoak, hezkuntza, justizia saila, osakidetza, bai? Segurtasun saila, lanbide, enpresa jakinak, bueno, bi esparrutan baino ez dira agertzen bataz bestekoaren azpitik emakumeak, bai? Batean justu, hau da enpresa jakinen zera zutabe horretan, bai, 160aren bueltan daude emakumeak eta bestea segurtasun saila da, bai? Ertzantzan emakumezkoak 112 dira, bai? Eta hor emakumezkoak ikasten ari direnak 120. Hau da, gutxiago dira beste esparruetan baino gaino ordezkatuta daude, ezta? Bueno, ikus daitekeen ez beraz, ba, bueno, ikusten ari garen guztionek seguraski lotura zuzena du, ba, lehen aipatzen gendu segregazio horizontalarekin, sektoreka gertatzen denaz gain, ba, lanbideka gertatzen denarekin, baina, bueno, seguraski hor beste elementu batzuk ere egon daitezke, ez? Eta hemen lehen aipatu dut, inkesta soziolinguistikoari berriro erreferentzia egin nahi diot, ze, bueno, uste dut, lan esparruan, lan esparruari buruz, emakumeek lan esparruan emakumeek eta gizonek egiten duten erabilerari buruz galdetzen zaienean emakume eta gizonei 2016ko datuak ikusten baldin baditugu, ba ikusten dugu emakumeek oro har lan munduan
edo lankideekin, ze galdera zuzena hori da, lankide galdera zehatza da, nola egiten duzu lankideekin, ba, emakumeek gehiago egiten dute euskeraz, gizonezkoek baino bai, ba, Araban 3,9 puntu gehiago, Gipuzkoan 4,7 puntu gehiago, eta batez ere Bizkaian 8,5 puntu gehiago egiten dute euskeraz emakumeek lantokian gizonezkoek baino. Eta hemen berriro ere pixkat inkesta soziolinguistikoaren inguruan aipamen bat egin nahi dut, lehen aipatu dut, ezta, ezagutza datuek nahiko emakume eta gizonen arteko nahiko realitate parekoa erakusten digutela, naiz eta kuriosoa danez, zenbat urte emakume gehiago ikasketa prozesuetan murgilduta eta bar, bueno, eta hemen gertatzen zaigu beste kontu kurioso bat, eta da inkesta soziolinguistikoaren datuak ikusten baldin baditugu, inkesta soziolinguistikoak kalera bilera neurketekin alderatuta daukan ezberdintasun nagusia da, kalera bileran behatua da datua, eta inkesta soziolinguistikoan berriz aitortua, hau da, niri galdetzen didate eta nik erantzuten dut, bai? Zer nola egiten dudan etxean, nola egiten dudan bikotearekin, nola egiten dudan semealabekin, lagunekin, auzokoekin, lankideekin, saltzaileekin eta udalarekin. Bueno, ba, lantokian edo lankideekin bakarrik aitortzen dute emakumeek erabilera handiagoa. Gainontzeko esparru guztietan gizonezkoek erabilera altuagoa aitortzen dute, bai? Eta hor ere, bueno, ba, kale erabilera datuak ikusten baldin baditugu, ba, zer pentsatu ematen du, ezta? Neurtzeko sistemak zer nolako eragin auki dezaken gero datuetan, eta hori ere, bueno, ba, aztertzeko esparrua litzateke. Bueno, eta ja datuekin eta, bueno, hola, pixkat, momentu hontan dauzkagun datuekin eta amaitzeko, aipatu dizuet lehen, ba, bueno, gure ikerketa lan esparrua batez ere ikerketa kualitatibo esparrua dela, bueno, metodo etnografiko erabiltzen dugu, aigea batez ere nerabe eta gaztekin ikertzen, horrek esan nahi du, beraiekin batera eta gainera garrantzi ematen dugu beraien ahotsa lehen planoa jartzeari, orduan, bueno, ba, momentu hontan batez ere aigea eskolatik kanpo, eskolaz kanpoko jardueratan, aisialdi antolatua edo zantolatuetako jardueratan, beraiekin batera, aigera, ba, hori, ba, bueno, behaketak egiten, elkarrizketak, nolabait pixkat datua jasotzen, hor, beraiekin batera, bai. Orduan, bueno, pare bat gauza aipatuko ditut jasotzen ari gean horretatik, egia da, ikerketa prozesuan dagoela esaten dugu, ze, bueno, oraindikan amaitu gabeko, ozea, ikerketa badala, egin ditugu ikerketa batzuk amaitu ditugunak, baina, bueno, oroar, oraindikan amaitu gabeko prozesu bada, eta hor, iruditzen zaigu, lehen aipatzen duena importantea, aipatzea, ba, gure gizarteak energia handia jartzen dula, genero arabera bakoitzak bere posizioa garbi eduki dezan, ez? Maskulino eta femeninotzat hartzen diran jokabideak eta jarrerak naturalizatzeko prozesuetan indarra handia egiten da. Loreak eta Idurrek aurrekoan naturalizazio prozesuan eta horren inguruan eta hitz egiten zuten, da, bueno, guk uste dugu hori nabarmena dela eta gaztetan erabekin hori ere oso presente dagoela ikusten dugu. Ikusten dugu gure behaketetan gaztekin gaudenean eta ikusten dugu joera batzuk, osea, mugimendurako gorputza, zean nola posizionatu, espazioa nola hartu eta hor badaudela joera batzuk, nun oroar, beti salbuespen pilo batekin eta oroar eta askorokortzen, mutilek normalean mugimendurako joera handiago azaltzen dute edo mugimendurako baimen gehiago dutela sentitzen dute, oldarkorrago jokatzeko ere joera normalean ikusten dugu agertzen dutela, eta neskak aldiz normalean geldoago edo, bueno, ez dut hainbeste espazio hartzen edo hori ikusten dugu behaketetan. Eta gero
beraiekin hitz egiten diegunen eta galdetzen diegunen ere nerabeko sogarbi azaltzen dituzte zein diren gizonei eta emakumei egozten zaizkien, edo teorian egozten zaizkien ezaugarriak. Hor, bueno, bi adibide jartzearen goian agertzen da pixkat hori, ez? Ba, hau da, 16 urteko neska batek esaten ziguna, ez? Mutila mugituagoak dira beti, ez? Naturalizazio zea prozesu hori. Gure adinean mutila dira maz guazen hau egitera, eta neskak egoten geha geldi. Igual mutilak iniziatiba gehiago dute. Nik uste mutila pixkat astuago, brutoago bezala, eta neska txintxugo eta handio balira bezala, ez? Hor ere ekimen eta ekimeneza batzuk eta bestek dituzten jarrerekin lotuta agertzen dira gazte hauen testigantzetan. Eta guk uste dugu edo gure lan hildoa nolabait, bueno, adierazten digu praktika hauek, labait, prinsipioz, hizkuntzarekin lotuta, ez dauden praktika hauek, hitz egiteko moduekin oso lotuta egon daitezkela, eta guk uste dugu lotuta agertzen diala. Eta adibidez, nerabekin egon gean alditan, edo gauden alditan ikusten da, mutilen artean ez dala ainoikoa elkarrizketa luzeak aditzea. Bai, beti esaldi edo beti edo askotan esaldi labur eta maitu gabeak erabiltzen dituzte. Mugimenduan dagoen gorputzak nolabait garrantzia dauka komunikazio azkarra etenekin, isilunekin, komunikazio silabikoa. Neskan artean ere olakoak behatu ditugu eta jaso ditugu, baino gehiagotan identifikatzen dira, ba, bueno, elkarrizketa lasaiago, luzeago bueno, luzeagok, ez? Eta beraiek, beraien elkarrizketetan eta beraien bizipenetan ere hola aipatzen dute, bai? Horrekin lotuta, onintzalegor buruk egin du ikerketa bat itanoaren inguruan, itanoarena, baina, bueno, pixkat Antzuola herrian eta aurreko asteko argian, usteet, larrun gehigarrian agertzen da onintza hitz egiten, eta hor oso nire ustez oso ikerketa interesgarria egin da, lokala baino, bueno, datu interesgarriak ematen du, eta itanoarekin lotuta aipatzen du onintza legorburuk beak jaso duela nolabait mutilek itanoa azkartasunarekin, bizitasunarekin, mugimenduarekin lotzen dutela. Esaldi motzak, erantzuna azkarrak eta gorputza dirazpena. Bai? Tabernan emakumeak eta gizuna nola mugitzen diren behatu du onintzak, eta beak ikusten zuen gizonek toki gehiago hartzen zutela hitz egiterakoan eta gehiago mugitzen zutela gorputza, bai? Nolabait berak ondorioztatzen du halako gorputz bati, osea gizon teorian gizon izan behar duen gizon hegemoniko gorputz bati hobeto datorkiola ika egitea, ez? Nolabait, bueno, honekin adierazi nahi duguna edo guk ikusten nahi gehiena edo pixka da praktikek, ez, lotura handia dutela hizkuntza erabilerekin, hizkuntza praktikekin, ez? Eta gainera hor badago beste elementu bat ikusten nahi gehiena, eta da transgresio eta arauen kontua. Bai, eta, bueno, bai, aipatzen egia eskola, zeharka, gauza ezberdinetan, baina ikusten egia, ba, espazio, elebakarria bakarra, gazte eta aurrentzat, edo gehienentzat, eskola dala, eta gainera, espazio hortan eguneroko borroka eta eginkizuna eta araua da euskeraz egitea, ez? Eta hor, bueno, lotzen badugu, feminismoan eta genero ikerketetan aipatu izan dian joera, ba, nolabait neskei egozten zaion joera araua betetzeko eta gainera eskola barruan nun irakasle gehiengoak emakumezkoa dira eta horrek ere identifikazioa errezten du. Hor ikusten dugu
neskak txintxoago izateko sozializatzen dira, arau sozialak betetzeko, eta, bueno, hortan, ba, euskararen araua betetzeko ere, ba, hortan ere sozializatzen dira, ez? Mutilei aldiz aukera handiago ematen diegu transgresiorako, arauako apurtzeko, eta hizkuntza araua apurtzeko ere berez, beraz, segurazki ematen diogu aukera. Eta areago, maskulinitate hegemonikoa batzuetan araua puskatuz eraikitzen da, beraz, ba, bueno, horrek ere igual ze pentsa eman dezake, ez? Bueno, gure une honetan gure ikerketaren mua hori da, pixkat hortan praktiketatik abiatuta, eta aisialdian batez ere, baina, bueno, pixkate oraindik amaitu gabeko prozesua da, baina ikusten egea, beidatzen egea, neskak eta mutila sozializazio moduak eta hui lotutako praktikak eragina dutela hizkuntza praktiketan, ez? Hori ikusten egea, nolabait hizkuntza identitatearen eraikuntza eta generoaren identitatearen eraikuntza ikusten egea elkarrekin elkarren eskutik datozela, ez? Buena. Bueno, pixka bat itzaldia, dosorazaldia hasi dugu pixka bat hizkuntza eta generoaren arteko gurutzak eta zari garenean, ba, azkenean realitate soziolinguistikoa irakurtzeko garaian generoa relevantea ote dan ala ez, aztertzea dala azken finean, eta bueno, bazkenean errealitate soziolinguistikoa definitzen duten adierazleak hartu eta horietan, ba, emakumen eta gizonen emaitzak aztertzeari buruz ari gara, ez? Eta beraz, ba, relevantea den ala ez, ba, aztertzeko hori da egin beharrekoa, ba, hartu, ez, errealitate soziolinguistiko erakurtzeko datuak eta esan, bueno, ba, benetan emakumen eta gizonen artean zer nolako datuak ematen dizkigute, ba, bai euskaltegietako matrikulazioek, euskara hobetzeko edo erabiltzeko ekimenetan, ba, batzuen da besten partaidetzak, etxeko transmisioan, ba, norekiko diren, lehen aipatu dugun datu, ez, norekiko diren seme-alabak elebidunak bikoteak misto direnean, nork bermatzen duen euskara sarriago, etxetik kanporako transmisioan, ba, batzuk eta bestek ze paper jokatzen duten, eskolaren eremuan, aisialdi arautuan, euskarazko kompetentzia eta gaitasuna nolakoa daukaten, erabilera, testu inguru desberdinetan, identitate eraikuntzan, ba, ze hizkuntzak ze esan nahi edo balio daukan, hizkuntzari beraz atxikitako balioak eta irudiak, euskalgintzako erakundeetako presentzia, bai, lan munduan euskaren presentzian eta erabileran jokatzen, batzuk eta bestek jokatzen duten papera, berdin administrazioan, ez da, eta bueno, ba, beste galdera batzuk ere pertinenteak dira, ez? Eta bada, prestatuta ote gauden nolabait errelevantzia horri arreta jartzeko, ez? Eta horrekin lotuta dago, ba, bueno, ba, sexuaren araberako datuak jaso eta ea analisi berezituak egiteko moduan gauden, bai? Ia analisi berezituak egiteko beste datu jasotzen dugun, alegia datuak laginak adierazgarriak ote diren, dauzkagun neurketa tresnek nahikoa informazio ematen ote diguten sexua beste aldagai batzuekin gurutzatu alizateko, nola uztartu, ba, kalera bileraren datuek esaten digutenak, gero inkesta soziolinguistikoan esaten digu, inkesta soziolinguistikoak esaten digunarekin, jakinda gauza ezberdinak neurtzen ari direla ere, baina, bueno, nola uztartzen ditugun neurketa sistema batek eta besteak ematen dizkiguten emaitzak, erabiltzen ditugun metodologiek ere, ba, generoaren arabera zer moduko edo zer nolako erantzun arraia euki dezaketen, errealitate soziolinguistikoa jasotzeko garaian zenbateraino txertatzen ditugun, ba, realitatea ulertzeko garaian lagungarri izan daitezkeen aldagaiak, ez? Eta horra adibidez transmisioari buruzari garenean, ba, zenbateraino txertatzen ditugun, ba, zaintzari edo denboraren erabilerari buruzko datuak, zaintza sarei buruzkoak, zenbateraino, ba, helduen euskalduntzarekin lotuta kontutan hartzen ditugun, ba, merkatuaren segregazioari lotutako datuak edo emakumeek, ba, ze sektoretan eta lanbidetan dauzkaten batez ere
daude presentziak, gazteen erabilerarekin lotuta ba aisialdi ohiturak edo aisialdi jardueren izaera zein dan. Esparru batzuetan azterketa espezifikoak egitea ere interesgarria izan daiteke, ez da, eta nik uste dut, bueno, badagola horre adibidez lan munduan zer gertatzen dan, ez, emakumeak eta euskera zenbateraino doazen eskutik, ba oso eremu interesgarria izan daitekela, eta baita ere, ba, bueno, ba, Jaime egiten ari den moduko, azterketa kualitatiboak gehiago identitatearekin, balioekin lotutakoak, ez da. Eta baita ere, interesgarria litzateke, gure buruari galdetzea, zenbateraino dauzkagun, ba, hizkuntzaren esparruan erabiltzen ditugun kontzeptu batzuk ba, neurtzeko tresnak, ez, ba, zenbateraino litzateken garrantzitsua edo ez, ba, adibidez hizkuntza alduntzea neurtzeko ba, tresnarik sortzea, bueno, era honetako galderak, ez da, errelebantea ote dan bada, nolabait esparru honetako galdera garrantzitsua, baina baita ere errelebantzia hori neurtzeko ba nahikoa tresna ote dauzkagun, ez da. Eta bueno, pixka bat aurrekoarekin batera, ba pixka bat errealitatean eragin alizateko ere baldintzak sortzea ba garrantzitsua litzateke, ez? Eta hor alde batetik ba hizkuntzaren esparruko eta berdintasunaren esparruko diagnostikoak partekatzean ikuste dute garrantzitsua litzatekeela aurrera egiteko. Nolabait diagnostikoak partekatuta osatzen jarraitzea eta aurrekusi beharko genuke metodologiak beharrote ditugun ala ez, egokitu beharrote ditugun, azterketa berriak zenbateraino behar ditugun eta zein esparrutan, arlo bateko zein besteko, hau da hizkuntzaren esparruko zein berdintasunaren esparruko helburuak garbi eduki, prestakuntza eta laguntza teknikoa esparru espezifikoetan, berdintasunaren eta hizkuntza politikaren esparruko eragileen eta departamentuen arteko lankidetza eta egitasmo partekatuak. Eta zergatik ez, ba beste esparru batzuetako ikuspegiak ere txertatzen joan, zeharka eragiteko ere mekanismoak martxan jarri, eta hor, bueno, ba, egon daitezke, ba, politika publikoen ere muan bintzat, bain bat tresna, ba, ikuspegiak txertatzen joateko oso interesgarriak direnak, ez, eta hor dago diru laguntzen, edo lankidetza hitzarmenen esparrua, kontratua, bueno, en fin. Eta nik uste dute esparruetan tokatzen dela batez ere esperimentatzea, gauza berriak egitea, eta ekimen berri horien ba inpaktua neurtzen joatea. Bueno, eta amaitzeko bi gauzatxo aipatu nahiko genituzke. Bueno, hizkuntza eta genero dinamika gurutzatzen direnez, bueno, ustez, Euskal Herrian hizkuntzaren dinamika zein den ulertu nahi badugu eta genero dinamikak zein diren ulertu nahi baditugu, hor agertzen dira bi norabide horiek aztertzea edo bi oinarri horiek edo kontutan hartzea komeni zaigu. Batetik hizkuntzaren hitzaren bidez ere eraikitzen dugula generoa, eta bestetik genero sistema, genero arauak hizkuntzan eta hizkuntzaren erabileran txertatua daudela. Bai, hori nolabait oinarri gisa ulertzea komeni zaigu. Robin Lakoffek idatzi zuen bezala, ba, azken finean hizkuntzak erabiltzen gaitu, guk hizkuntza erabiltzen dugun bezain beste, ez? Eta bueno, irutzen zaigu garrantzitsua dela testuinguru soziala eta kulturala aztertzea eta ulertzea, eta beste aldagai batzuekin gurutzatzea, eta era berean hizkuntzak eta hizkuntza praktikek erakusten digutela, hau ere Robin Lakoffek aipatzen zuen, hizkuntza praktikek eta hizkuntzak erabiltzen digula gizartean dauden desberdinkeriak, ez? Ta hori kontutan hartzea oinarri gisa irutzen zaigu importantea. Eta gero bigarren, ezakit, bigarren ideia bezala edo, bueno, bueno, badaude oro har feminismoan planteatzen dian teoria batzuk hizkuntzan eremuan aplikatu daitezkenak eta aplikatzen ari diana, bueno, ba, Butler eta performatibitatearen kontzeptua direz, nire ustez iruditzen zaitu oso interesgarria, batez ere
baliagarria egiten zaigulako ere, bueno, ba, identitatea zerbait ritual eta ekitea, ekitearekin lotuta dagoen zerbait bezala, orduan hizkuntza ere eta hizkuntza identitateak urtikan begiratze interesgarri izan daiteke, edo guk asko erabiltzen dugun Penelopek hizkuntza antropologak eta bueno, beak planteatzen duen praktika komunitatea hartzea azterketa unitate gisa, normalen hemen oso ituta gaude iztun eta hizkuntz komunitatea nolabait aztertzen, ba bueno, praktika komunitatean guztiz oso tresna interesgarri izan daitekela, bueno, izan daitekela ez da, ze, bueno, de hecho, erabiltzen egia eta bada, baina, bueno, beste batzuk ere egon daitezke, eta gure ustez, tresna teoriko eta metodologiko guzti hauetan sakondin beharra dagola, bueno, Elisa Kramerrek Feminist Linguistics and Linguistic Feminist artikulan azpimarratzen duen bezala, bi arlo hauek elkarrekin analisi tresna oso boteretsuak bai dituzte desberdinkeriaren aurka borrokan. Eta hoxe litzateke.